Arratsaldeon, Biba Asier ekitaldira etorri zeraten dan hori, Elgoibartar zein kanpoko. Asierren oroimenez antolatu dugu ekitaldi hau, dagoeneko urtebete pasau dalako Asier gure artetik junzanetik. Baina Elgoibartarrok ez dugu gure erkidia aiztu eta ez dugu aizterik nahi. Horregatik antolatu dugu Biba Asier programia. Azteko, joan zan ostiralian, Begia Zulotik erakusketia antolatu genduan, Edu Arrillaga, Jose Ramon Elortza eta Aitor Etxeberrian lanekin. Erakusketa politxa, ondiokan ikusgai dakazue, kulturretxeko erakusketa gelan, eta ikusi ez duzuenok, ondiokan ere, martxoan 28 arteko epia dakazue ikusteko, tartia dakazue ikusteko. Bestetik, barrenen, joan zan ostiralian ere, Asierren omenez 8 orrialdeko gehigarri berezia kaleratu zen, Asierren etxekuek, lankidiek, lagunek kontautako kontuekin eta hori ere Asier hobeto ezautzeko aukera politxa. Eta amaitzeko, Biba Asier programa honi amaieria emateko gaur Biba Asier ekitaldisa antolatu dugu. Esan bezala Asierren oroimenez, Asier hobeto ezautzeko eta Asier bera sentitzeko. Hitza izango da gaurko ekitaldi hontako osagai nagusia, baina musikarik ere ez da faltako. Elgoibartarrak izango dira, ona igoko dian gehienak, Asier bera Elgoibartarra zalako, baina Asier Euskal Herrian, Asierren izana eta Asierren izena bera ere Euskal Herrian ezagunak izan zianez, Elgoibartik kanpoko jendiari ere ongi etorri izango diogu eta eurak ere etorriko dira ona gure artera. Besterik gabe, hasiko gera orduan, Elgoibartar batekin hasiko gera, Mikel Hernández abaituakin etorri, mesedez, Mikel. Mikel Asier bezala Elgoibartarra da, Elgoibarren jaixotakua, gaztetan Asier bezala Elgoibartik fundakua, Mikelek 18 urtekin izaban Gasteizen asko bidea, eta ordundik bertan bizi da. Asier bezala euskaltzalia eta idazlia, eta gaurko ekitaldizan berri eman ginean, zaban dudarik egin, Asier-Asieratik esan segun parte hartzia nahi zabala. Bertiz hitzako lazetan, baina zehose itxia nahi zabala gaurko ekitaldi hortan. Eta ezkete izugu Mikel, baietza ematia, eta preste agertzea. Mikelek elago zaitxu. Arratsaldeon, eskerrik asko etortzegatik. Ezer baino lehen esan behar dut, Elgoibartarra naitzela, baina nire liburu batean jarri nuen bezala behin, ez naiz jaiotzez Elgoibartarra. Elgoibartarra nahi izatez. 9 urtekin etorri nintzen, Gasteizen jaio nintzen, eta bar, baina, esan ziaten ezer baino lehen gutxi zer egiteko. Saiatuko naiz, bestela badaukator pertsona bat arduratutan eri esateko, baina batez ere etorri naiz entzutera, musikari apartak, azteko, artista batzuk oso harrituta, gelditu naiz, jende artista dagoen hemen, eta eskerrak emateko. Batez ere eskerrak emateko Asierri, lehenengo estaz, eta beti gogoratzen zan nitaz, egia esan ez genuen trato hundirik izan, bizitan zehar, egia esan ez gehiegitan, ez da? Baina bat zegoen konplizitate bat, Elgoibarkoak izategatik, eta beti deitzen zian, bere programetara juteko, El Mundo hasi zanean, egunkarian ere eskatu zian artikulu pare bat, eta ez dakit, gure artean zegoen oso harreman ona, oso konplizitate handikoa, oso polita, eta egia esan erlazio handirik gabe, baina ez txikitatik elkar ezagutu bagenu bezala. Badakit berak esan zidan, adibidez hemengo Praile kolegioan ez zuela ikasi, nik hemen San Biatorren ikasi nuen, eta han ez nuen ezagutu, adibidez ez nuen aukerarik izan ezagutzeko. Irudienez aitak ez zuen nahi Praile etxe batean berak ikastea, edo lago zerbait esan zidan. Oso aita ere ezagutu nuen, oso pertsona berezia, balio handikoa. Eta, esaten dizudan bezala, gure harremana etzan oso ugaria, baina bai sakona nolabait ez da,
Gogoratzen dut adibidez, orain dela urte pila izan genuen mainguru bat. Garai hartan, nik garai haurtzaroko izenak gogoratzen ditut eta nik uste garai hartan Capitol zinema zela. Uste bi zinema zeuden, Odeon, Capitol, eta beste bat ez dut gogoratzen zein zan, baina Rosario kalean izan diteke eta ez da gizizten zeu, baina ahaztuta dauka, baina nola aldatzen diren garaiak ez da hiru zinema zeuden. Eta Capitol hartan, uste Andres Alberdi antolatu zuela, antxe egon ginen, Asier eta Otzon Garate eta Irurok, danak gizonak, eta orain Elgoibarren idazle honenak emakumeak dira. Beraz, ze ondo ez da, ze aldaketa positiboak. Nik horrein batzuk dauzkat eta batez ere, bera hiltzenetik burura etortzaizkit gauza batzutan euskeriak dira. Goratzen naiz jakin nuenean nola zehon eta hitz batzuk bidali nizkiola. Eta gero, benetan, niretzat pixka gogorra izan zen, ez? Hain gazte, ez da? Ni naiz bera baino 2 urte gazteagoa. Eta euskeri bat da, baina Sautrela programaietako batian, aspaldi agian lehenengoan izan zen, ez dakiz bat dute pasatu dian, 25 edo gehiago. Horatzen naiz, egin behar zuela sarreratxo bat, idatzita zeukan, eta sarreratxo simple bat zan, baina ez zitzaion ateratzen. Errepikatu egiten zuen, eta traba, eta ez zuen lortzen, orduan begiratu nion eta esan nion Asier oso ahots polita daukaz. Orduan irriparra egin zidan, eta esan zuen eta arazore gabe ondo atera zitzaion. Eta euskeri bada, baina hiltzanetik irudi hori nire burura etortzen da askotan, bere irriparra hori, ez dakit. Hala ere, naiz eta gure harreman oso handiez izan, hainbat gauza bertatu zitzaizkigun, kongresutan eta itxiena izan zen, halako baten dagozia da telefonoz eta esan zian, Mikel, anonimo bat jaso diat, esaten duna nitaz gaizki esakari gaiztela. Eta, ez dek sinistuko, ez, anonimo batek eta baina, jakin behar dek. Eta, garai hartan hasi nintzen pixka bat etaren kontra hitz egiten eta idazten eta horrela agian horregatik izango zen eta kontatu nion, Euskal Idazleen Elkartean ere, jaso zutela beste anonimo bat, nire kontra eta nire editoreak ere bai, beraz ondo aukeratu zuten, nora bidali, ezta? Hori izan zen, gertatu zaigun gauza bitxiena. Oso arraroa, baina herri honetan gertatzen diren gauzak, ezta? Bere izaeraz, zerbait esan beharko banu, esango nuke eta azken kontu honekin agian pixka lotuta, bere iritziak eta politikan eta bar eta literaturan eta bar, iritze zitzaidan beti oso pertsona adoretsua, ez da, gauzak esateko adorea zeukala, pentsatzen zuena benetan esateko adorea zeukala eta eskertzen zitzaion hori, ez da, momentu askotan ez da erresa izaten, bakoitzak pentsatzen duena esatea. Eta oso langilea, liburuak, telebista, en fin, normalean ez ditugu gogoratzen, idazleen liburu guztiak ez da, baina behiratzen duzu Wikipedian azten zea ikusten, eta hor literatura ez dakizte, eta zenbat gaiz, ez da, zenbat programa, telebistan, beraz, hori izango nuke, hori dala bere beste ezaugarri garrantzitsu bat ez da, eta, bukatu nahi nuke, bere liburuak gogoratu behar dira batez ere ez da, bera ez dago gurekin, baina gurekin dago, bere liburuak daudelako, eta nik bereziki bi maite ditut, lehenengo novela hura Mugetan, kontatzen duen nola atxilotu zuten eta benetako esperientzia bat izan zen, oso liburu ederra dituztean, eta beste bat, asko gustatzen zaidana da, 5 idazleri egin ziren elkarrizketa liburu mardul bat, ez da, iritzen zait, euskal literaturaz, fiskal jakiteko eta oso ondo dagoela. Bukatu nahi nuen, abesti bat kantatuz, baina gaixotu egin nintzen eta azterria gaizki daukat,
beraz, ederretik libratu zeate, orain honetan. Eta orduan beste modu batez bukatu nahi dut, esanez eskerrik asko Asier eta eskerrik asko Elgoibar bihotzetik. Zuri, Mikel. Urruzono literatur taldekoen txanda izango da oin, dakizuen moduan, Asier bera idazlea izan zen, 15 liburutik gora idatzi zituan, eta Asierrek, betidanik euki izan zaban hartu eman berezisa bere herriko literatur taldekoekin. Konplizitate berezisa euki zaban eurekin, eta bere alderdi hori gogora ekartzeko, bere idazle alderdi hori gogora ekartzeko, Urruzuno literatur taldeko bikidek, Jon Eugik eta Inigo Otañok, Asierrek idatzitako 2 liburutako 2 testu zati irakurriko dizkigute. Torri mesedez, Jon eta Inigo. Jonek, Asierrek 2007an idatzi zaban Iturrino handia liburuko testu zati bat irakurriko digu, eta Inigok berriz Asierrek 1989an idatzi zaban beste liburu bateko Arrainak ura baino liburuko pasarte bat aukeratu dau. Testu irakurraldixak musikaz lagunduta entzungo ditugu, testu zatixak entzun, eta gero Aitor Nobak eta Iban Urizarrek eskainiko diguten musika ere entzuteko aukeri aukiko dugu. Nahi zuen. Nik 1973 inguruan ezagutu nituen Orson Welles eta Ollako da. Oroitzen naiz Marseillarako gaueko trenean nintzela txartel zulatzaile lanetan eta eurenak eskatzen hastean etorri zirela gertaerak. Ikusi taldeukazu Fake izeneko pelikula? F for Fake? Neuk ere ez dut sekula ikusi ahal izan osorik. Baina huraxe, ari ziren filmatzen elkar ezagutu genuen egun haietan. Ibizan, Iranen, baina batez ere Frantzian egin zuten filma. Arte faltsifikazioari buruzko zerbait zen. Artea eta biografiak faltsutzeari buruzkoa alegia. Asko maite zuen gai hori Orsonek, errealitatearen iruzurrari buruzkoa. Orsonek izena nola neukan galdegin zidan. Cosme Iturrino deitzen nintzela esan nionean, The Great Iturrino neu oten nintzen galdegin zidan deblauki. Nongo euskalduna haiz, galdegin zidan apur bat aurrerago, eta harritu egin nintzen galdera entzutearekin. Antza deitura ezaguna zitzaion. Gizon aparta zen zinez, ikusten baitzitzaion inoiz edo behin, begi ernez ibilia zen lagura gure artean. Esan zidanez, filmat ere egina zeukan euskaldunoi buruz. Mugaren alde batekoak eta bestekoak, Europa zaharreko euskaldunak baizik ez ginela erakusten zuena. Baina enion berak entzun nahi zuenik erantzun. Esan bainion, nien nintzela ez alde batekoa eta ez bestekoa. Mugaren marra beraren gainean nintzela jaioa. Bidasoa gaineko zubietako baten erdian egin ninduela amak. Eta izan nintekela neuk erabakitzen duen lekukoa, eta baita ere, izan nintekela inon jaio gabekoa. Marrarik ez baita benetan inon aurkitzen ahal. Joan zaitez bestela, bila, esan nion zakarki. Ez dizut sinesten, erantzun zidan. Munduan inork baldin badaki zer eta norden, euskaldun jendea da hori. Ingurukoek egiten baituten hor, euskalduna. Zuek ez duzu erabaki hori aukeran. Ez da zeuen esku dagoen gauza bat. Ez duzu jakiten zehatz non diren zeuen lurretako mugak. Baina ingurukoek badakite ederki nondik aurrera hasten den zuen herria. Auzuek badakite beti non den muga eta non bizi zareten zuek. Haiek guztiak entzutean, iruditu zitzaidan guri buruz zerbait bazekiela Amerikar handikotear, ezin zuela izan zeharo kaikua
eta zirudiena bezain axalekoa. Ez dakit oso argi zer dela eta hasi naizen idazten. Batez ere, ez dakit zertarako, eta okerrago dena. Ez dakit norentzat hartu dudan berez ez dagokidan lan nekez eta ikaragarri hau. Ez dakit neure buruarentzat ari ote naizen, balizko irakurle urunen baten itxaropenean idazten dudan. Edo epaile jaunarentzat hasi ote naizen behar ez ezagun eta estrenako honetan. Pirata bakartien antzera, egunen batean, akaso, kristalezko botila batean sartuko ditut orrio guztiok itsasora jauti baino lehen. Edo egingo ditut eskuak berotzeko hiri handietako eskaleen antzera. Edo besterik ez bada, zuaren garrak zelako kezirimola urdin ederra sortuko duen begiratzeko. Ez dakit. Kontua da, aspaldiko egunotan erotzeko zorian neukan alako barne sukar batek bultzatu nahuela letra hauek izkiratzera. Bere izatxari segika hasten den zakur eroaren moduan, jira eta buelta, ezer mamizkorik harrapatzeko segurantzari gabe. Bizkarraren erdian askura pizten denean bezala, eskuak iristen ez dire lekuan ezin aska eginda nago. Eta behiak arbolaren kontra igurtziz egiten dien legez usatu nahi dut erraietako ezin egon zitalau, nolabaiteko letrok idaztaren bitartez. Ez dakit ordea, hastapen honetatik begiratuta, porturen batera iritsiko naizen, edo poesiako itsasontziak bezala, nabigatze hutsarekin kontsolatu beharko ote dudan. Horregatik idazten dut agian, nabigatze hutsagatik. Idazteagatik beragatik soilik, pultsio eta oldar argigaitz batengatik. Katuak jolasean arratoia itotzen duenean elikatzeaz gaineko beste zeregin larriago baten bultzadagatik egiten duen bezalaxe. Hasi baino lehen dakit, gainera, hitz hauek ez dutela nire arimaren tamainarik emango eta errenak izango direla idatzetako letra baldar hauek. Nire garirik ez dela itoko ur honetan ere badakit. Hainbesterako itsasorik ezin baitu sortu,
idazlea baino gehiago, bada espalako eskribauan baizik ez den gizon honen abileziak. Hala ere, zilegi bekit paperean ustutzea neure barnean lekurik aurkitzen ez duen ugolde hau. Zilegi bekit baten bat nire hitz hauentzat helbide gerta daiteken itxaropenean lasaitzea. Iban, Aitor, Jon eta Inigo. Bueno, jarraixan, Elgoi barkuak estian bi lagun igoko dia hona gora, Joserra Gartzia eta Urko Uranga etorreko dian. Joserrak eta Urkok Asierrekin eizeben lan. Joserrak eta Asierrek literatur sari baten bueltan ezautu zeben alkar, eta ordundik oso harreman estua eukizeben euren artean.
Euskadi Irratian ere jardun zeben Alkarrekin lanian, gero Asierrek ETB-en lanpostu batera zabanean ere beti jotze zaban Josierran gana lan arduraren bat eskaintzeko, bere liburuak aurkezten ere ibil izan zen Josierra laguntzaile, eta azkenengo urtietan fizikoki alkartzia zailagoa izan zen arren, Josierra dionez urtean behintzat alkartze zian, Alkarrekin bazkaltzeko, eta Asier tartian egon da, etzian bazkarin makalak izaten. Urko Uran da, etorri zegoen beste laguna, Urko etorri biharrian berez gaur Oiar Arantzabal etorri biazan, Zuzeuko Asierren lankidea izan zana. Urko bera ere Zuzeuko langilea da, Zuzeuko gerentia da bera, eta Urkok ere ondo baino beto zautu zaban Asier. Guk gaur Urko hori eta Josierrari euren artean eukiko daben elkarrizketa honen bidez eskatu dieguna da Asierren pentsamendua biztaratzeko. Erakusteko guri Asier bera zelakua zan, zer pentsatze zaban da, zelan pentsatze zaban, bere pentsamendua biztaratzeko eskatu nahi diogu. Beraz, eskerrik asko bisori etortziaren, da gure gonbitari baietzakin erantzutiaren, da zuena gaitza. Hemen bai, Asierren pensamentua aztertzeko edo, ez dakit ni lehenengo esan behar dudana da, ohore bat izan dela, badakit hemen Asier nik bezaino ongi ezagutu zuen jendea badagoela, eta lor batzuetan nik baino beto, baino ez ditut eskatu argazki zientifiko bat, argazki emozional bat baizik, eta alde hortatik ez dut egia absolutua esateko bat zeik izango, baina nire egia esateko bai. Nik Asier esatu nun 1983an, zutako asko ez zehat akordatu. Euskadi Irratian nengo niz, Orgina Afari izeneko kultur programa bat egiten, eta, garai hartan ordu bete kultur kontuekin betetzea euskaraz zaila zen. Eta halako batek, tipo batek, Asier Etxeberri izeneko batek, ipuin lehiaketa bat irabazi zuen Aizta Gerlaria izeneko ipuinarekin. Eta goratzen naiz, luze egin geniola elkarrizketa Pello Zabaleta eta biok irratian, eta ez dakit nola, niri asko gustatu zen ipuina, eta esan egon, nahi izan ezkero apunte batzuk hartutan euskala eta ipuina komentatzeko, eta hola elkartu ginen, eta nik uste dut izan zela fletxazo bat bezala, eta gure adiskidetasunak batez ere 83 eta 85 bitarte horretan egin zuela bere zimendua, ez? Asier gero irratian hasi zen bera, oso jende gutxi edaki, irratiko plantillako izan zen, baina berean asaltu egin zuen ETB-ra. Garai hartan asko ginen sarri gote ginen Alkarrekin, bai Ondarbira jundagu afaltzea eta bazkaltzea berean, eta bai bera gurera etorrita, eta gero, hemen aurkezleak esan duen bezala, ez hain sarri bizitzak agarra dauzkalako, ezta? Baina beti izan da feeling handi bat, Mikelek esan duen bezala, sarri ez egonagatik olako feeling moduko bat, eta egia zen, konturatzen nahi Asierrekin erresa zan da hori, itxura bat ez, ezta? Luzea denboran izan da, eta intensua batez ere, ezta? Askotan elkartu gara bi lan klaseten, hemen herri hontako ohitura izegitu da, ez? Ordainduzkuetan, eta ez ordainduzkuetan, alegia agitazioa, egunkaria sortzen, da holako kontuetan, ezta? Eta horrez gain, hori bai, urtean behin, normalean, bazkaldu egiten genuen Elkarrekin, bera apirilean 6koa zen, eta ni apirilean 14koa. Eta hor, 6tik 14rako bitartean beti topatzen genuen bazkari bapota eder bat egiteko betarik, ezta? Eta, hori bai, bata edo bestean larritu ezkeo bere lanian edo bere zerbaitetan, sarri jotzen genuen aholku bila elkarrengana, hori izan da nire Asierren ezagutza, ez dakit hau askoz ez gazteagoa da, eta ez dakit beste ikuspegi bat izango du behar bat. Bai, beste ikuspegi bat. Ni batez ere, ez dut asko ezagutzen Asier denboran, nik 6 urte bakarri ezagutzen, azkeneko 6 urteak. Osarreman estu eukide.
ordan ez zautzen pixkat gaztaroko asuntoiek, baina bai izan pertsona bat, ematezuna, zerbait ematezizuna, eta oso asko eragatezuna. Nik hasi esatuen baina, niretzat pertsonako oso momentu berezien edo, urte batean nintzen mundu eguelta baten, bideiatzen eta bar. Hortan da bueltatu, eta esken izaten zuzen sartzeko erguenan nahiek hasi zuten zuzeuko gerentea naiz eta hori, gero zuzen esenean. Lehen dariziko goza zuzen sartu horretik eta bere zuzeuko kontuko hasi horretiko. Rantzabaleko martzuen hemen gaur, umia aukidu, bandela ordu bete. Oseak, bere partez, eskubina, besarka bat, eta Jule den partez ere. Jule partez den besarka, moitxo handi bat. Alaba aukidu, Jule, oan dela ordu bete. Punteria, hori da punteria. Eta erdiborometan, kotxea magetozten itziten, zer egin gauzetako zerbait. Egunekin, datekin, beti izan zerbait. Eta oierrekin ere, dain arteko harreman oso berezi, honetan bazun zerbait. Badakizu, gaur miokitzea Julek ez da kontzientzia izango baina. Bado zerbait. Nik azken egozatxo pixkat zuzeute esateko eta azteko zehuntan, komentatu, eta asiar xoraturik handak eitzena gure enpresak. Zuzeu sortzeko enpresatxoa behar ginen, enpresa sortzen, xoraturik hanbeak eritzena. Izena, terminologian behar zan, oso bere xoraturik eritzena. Xoraturik elkarte mundu behar zan, pixkatola eta beti utopia horren bilean, nola sortu zerbait digitala, parte hartzea, euskera, ez da posible denak, erotuta zola xoratu izate, xoratu rikan jartzen izena, eta hemen txerat handik eta jarraituko dago. Nik uste dut asierre bazuna bizio, beste batzuk ere baukantla, izpoku eta hitzen soinukin, mamiaz arduratuta honagatik, ez uko egin alderdi artistiko gozagarriari, ez? Eta nik uste dut hori, bataz beste, gure artean dabilen idazkeran asko baltzen ari dela, eta hortan ere uste dut eredu izan hartu dezakegula hasier, ez dakit. Baina, igurko, aparte, zuzeuko hasiera goitaz aparte, aukera izan nuen, horti bagarrik ezautzen den langile moduan, edo aukera izan nuen, Horarekin beste ambitotan aritzeko. Atxik jangi horre, 6 urte hauten zatizut. Harremana iztua, lagunak, goz asko kontatzen, iparraldeko zea kontu, geha endaian bizizan, umia ziala, bestia ziala, olako zea kontu, lagunak ebai. Bazeon ere bere izakeratik zerbait nik eskultatzen zitzaiten zaidana. Eta zuzeuko hasiera honetan ere bazun puntutxo bat, pentsabandoaz aparte, eman nahizun zerbait. Eta zuzon sorreran izatuz importantia da, tentsioa, balbula, eskape balbula bat, tentsio Euskal Herri, gizartan gantzen tentsio hori austeko erabat ere bazan behan zatu. Batzula bakarrik euskal gintza, idatzi eta kontrobek. Batzuela atzetik ere zerbait. Tentsio hori nola kendu, ontako erraminta bat izan daiteke eta bar. Orduan, zelan pertsona bat ere bazula gero gauzak egin, baina idea bat egin atzien. Eta esgutatzen zaiten hori, danatzun bere tokia, bere arrazoia, esgutatzen zaiten hori. Eta pertsonalki, mila konto, mila historia, janaria, bazkarik. Gero komentatuko pixkat, pagoz eta sukaldean eta asuntua igual ondoren. Eta teknologia berriak eta parte hartzea ere izan pertsona bat, oso pertsona aktiboa. Teknologia berriak zelan zerbait, norraki, ez dakit edade bitan eta badazore esotela, ez? Alderen. Hori diplomatikoa hau baizatea eta hoki. Baina ez, ezkera. Baina hola urte gaztea gozan. Gu gaztea, berroi urte gaina. Bazon, beti zon, teknologia parte hartzea, euskera, nola uztartu dena, nola eman tokia, nola, jendeak iman aukerak. Hor ematen diot benetan garrantzia handia bere pertsonari. Pixkat, hau dena ikusita, erabaki dugu, buelta asko eman da erabaki dugu asialekonetik edo begin bistakoenetik hastea. Pixkat, sakontzen joatea, ez da gero ikusiko duzu, sasi metafora baten arira, ez da?
Orduan, hemen aipatu dana, ez da Mikelek aipatu dana, begiratuta kurrikuluna beldurgarria da, Asierrek zenbat gauza eta zenbat alorretan egin zituen, ez da? Orduan nik errepaso txiki bat ingo du, baina batez anekdotikoa, ze pixkat hau aipatu beharra dago, baina guk uste dugu mania geroko kontutan dago, ez da? Irratian oso denbora gutxi egon zen, eta nik irratian Asierrek zelan egin zuen enez akordatzen. Baina bai, irratian egon zen 6-7 hilabete horietan egunero pintxoa jatea joten ginela, bai hori akordatzen ez, handiak kalean zegoen gara hartan Euskari irratia, zaharretik gertu. Gero prensan aritu zen, egunkaria, El Mundo, Garan, baina hori Garakoa bintzat gerorak utziko dugu, ze hor badago, Asierren personaia, Asierren pensamentua, ezagutzeko momentu klabe bat, 2003an más o menos kokatzen dena, ez da. Telebistan beti kulturaren, bueno, beti ez, beti kulturaren jiran aritu zen, eta egin zituen, ni dakitala lehenengo, bueno, gara akordatzen ez, lehenengo emisioan, ETB-ren lehenengo emisioan, Santelmoko plazan, egin zula ETB, eta Asierrek zerretar guztu bat zuen, eta eraman nindun, eta gero, pentsatzen duzu, eta eraman nindun esateko, nire ustez bideoklipen kontu horrek musika egiteko modua aldatuko zuen. Nire espezialidadea, arraztu egin. Eta anatean nuen konklusioa bai. Bukatu nuen, eta handik ETB-ko arduradun batek, bueno, ez dut esango izena, ETB-ko batek esan zian, erderaz noski, has estado bien, pero nunca voy a permitir que nadie entre de ese modo tan casero en ETV. Lepoan jarrita, jasea. Hori izan nuen. Gero zopaundi izun, Asierrek, ez dakit agoratzen, zopaundi, haundi esateko zilegi zanean hondik. Eta agoratzen ez jartzen zula idazle bat, eta sukaldari bat tiempo realean. Eta nahi tokatu zitzaidan arginan okin. Eta ark egin zuen, zera bat, platera, baina gogoan daukat, nola da hori, nordiko hori, gorrizka hori, izokina albal paper batean bilduta, eta, ostras, gustatu eta gero gure etxean 2 urtean edo astero jaten zuten hori. Gero Fahrenheit egin zuen. Bueno, Arkuperea bai, baina Arkupe salta hori, Arkupe txikiagoa zan, hor ere, niri eman zidan literatur saila aurkezteko aukera, eta gero Fahrenheit egin zuen. Nire ustez, Asierren izakera hobekien islatzen duen proiektua zala. Zan, terriblea. Osea, kulturaren alderdi guztiak hartzen zituen, eta krisia baino lehenoko garaia, klaro. Nik uste dut 1989 hola izango zela hori, ni ordurako hitzetik hortzeran hasi berrian nintzen, eta goratzen naiz txantxetan esaten zidala Garzia, zeiten dekik, la kultura, la agrikultura. Bueno, gero Babel egin zuen, baina ez zuen aurkeztu, uste dut Martxelo tamen dizala aurkezlea, eta gero Sautrela noski, eta Sautrela, etortu behar dut, niri izkendi ziatela lehenengo, eta hemen, amorro pixkat eman zidan, nik uste nuen nik bastante aurrera egiteko zea daizela, Bersozale elkartean ikasi dugu gauza bada, zer egin behar da? Hau, ezinezkoa da, bale, orduan egingo deuz da. Hori izan da, instituzioak ez bezala gure jarrera beti, eta hontan, ez dakiz zergatik, patxal egon nintzen, eta esan nuen ez, 6 hilabete behar nitula, aurrez grabazio batzuk egin, ikusi nondi zegoan bidea, eta Asierrek berriz sartu zen, eta bueno, ni ustez gero ibilbide bikaina egin du, eta, bueno, ohituta zegoen ni ustez, eta ohitu gaitu bera ikusten ezina nola egiten den ekinez, ezta? Literaturan bi alderdi, bata eragileena, telebistako programatan, eta 5 idazle liburu horrekin, hor ere ausardia handiko pausua eman zuen, aukerakitatik hasita, eta gero sakonera iristeako. Eta gero idazle asko zeukan oso lagun, hortan abildade handia zeukan, Kim Monzó, Martin Ugalde, Marie Darrizek. Gero egile modua, genero guztiak landu zituen, eta horietako batzutan ni aurkezle izateko ohorea izan duen, baina hortaz, hemen dauden bi betzat ni baino hobeto hitz egin zezaketen, eta isilduko naiz, Gorka Arrez eta Josu Landa izkutua, baina Asierren editore favoritutakoak. Bakartzen akoratzen naiz, hemen bi hauek, eta Asier eta ni Iturrino handiaren aurkezpenean uste duzala, mugaritzenean bazkari kosmiko bat ingen duela hori akoratzen naiz. Eta somelierrarekin flipauta gatu ginela, ze poesia
Hasieretzan oso poesia ez da, lehen uste dut, ez? Baina, bueno. Eta gero benetako perlak utzi dizkigula, personajeak eraikitzen magikoa da, Damian, Horacio, Iturrino Bera, personaje kristonak, ez? Komplejorik gabeko idazkera potentea bat zeukan. Eta gero arte plastikoetan, ignorante bat naiz, baina bera bezala Oteizaren miresle. Eta Remigio Mendiburu eta Nestor Bastarretxea oso lagun zituen. Gastronomia bi alderdi baita ere publikoa, eta gero pribatua, asko oso, Eta gero itxasoa jarri dut nik hemen. Ez dakiz nola uztartu hau, besteekin ez, baina itxaso oso zalea zen, itxaso oso importantea zen. Eta itxaso barruan zen txalupa edukitzea, arrantzan ahitzea eta urpekari izatea. Bueno, orduan nik, hau denak hainbeste alorta indiferente eta nik jarri ditutenak Hasierren hedonismoarena, plazer bideak, ez da. Horrela lotu ditut, ez? Sukaldean bezala lanean ere gozatu egiten baizuen Hasierrek. Ez beti jakina, adibidez telebistan informatibotan jartzen zutenean, amorratu egiten zen, oain egon behar dira, prensa horreko tekstite bat, denentzako kalte, ez Hasierrentzako bakarrik, Hasier portan eukitzea, baina, bueno. Orduan, lana eta divertimentua aukeratu beharra, Hasierren kasuan, nik berak etxean entzuten zuela esaten zuen, galdetzen zuenean, bueno, gauzen nahi duzu, arraina edo okela. Eta bere erantzuna izaten zen, bixak eta gaztaia. Orduan, nik uste hola ibili dela munduan azken, hau eta gaztaia. Orduan, hori da, Borgesen zita perante badaukaten, baina esan dut, Borgesek berak esaten zuen, soy un lector hedónico, jamás permití que mi sentimiento del deber interviniera en afición tan personal como la adquisición y lectura de libros. Eta Hasier gozatu egiten zuen, denbora pasa egiten zen, bere gustoko lanetan nahi izanean, ezta? Lana eta plazerra horrela uztarri batean lotuta, ez? Eta, bueno, ez dakit, beste alderdi batzuk ezautuko ditu. Sukaldei buruz eta aiginala, o ez zinala, bere oso kuriosua, ze pinazan sukaldean gainera, zen gauzakin, etorri eta lau gazeite zituen beti itxak, prestatzezun bazkaia, biruntzat, eta bere salsero, salsa literalki asko maite zula, eta entzun, netzat kriston lana, sukaldaritza telebistara ekartzen, eta zuk izatuko ze pixkat mundu hori, baina guztet hor, benetan, zea izatzen bila eman ziola zeari, eta beti eduki du sukalde mailan, eta gu jarraitu dugu lan hortan, sukaldean.com, sukaldean.os egin behar estrategiak euskaraz, estrategiak duin batzuk enbarri euskeraz, horren beti ongi hau saiatzen webgunea ditugu, baina ere pagotxak asten zaterztak ere indegu beste webgune bat, zuzeutik, beti zakan ez da politik, irudiak eta beti zakan zeari sartu da ziaro. Ni erdi broma, beti hartzaken oso gutxitan patu dula, hori badakit eta asko maitu. Segurazko Juan Marik eta Daneka... Serio hartuko zian. Asko. Serio hartuko zian jatetxearen gizona? Hartzak? Baina oso arban, denekin da, oso... Bueno, pixkat aurrera eginez, eta guk inolako katedra jartzeko bateaz mori gabe. Oin arte presentatu ditugunez, Axalenetik hasiko ginela eta presentatu ditugunak, adarrak, gauza bordo bat egin zuela, Macedonia buko bat, dena nahaz, eta sonte baliz bezala, ez? Egia esan, nik ez, egun hauetan, hemen zehose esan beharra eta buelta asko eman dizkiot, eta momentu baten konturatu dut, ez, baina ez tira, ez da persona bat, derrepente zera ematen diona toki askotan eta saltza askotan presila izateko, ez? Nik uste dut badagoela, aipatu ditugun alor guzti horietan bateragarri dan bat, ez? Diferenteak izan arren, elkarren osagarri direla esango nuke, ez dira nahaz kaotiko bat, baizik osotasun artikulatu bat, ez? Eta osotasun artikulatu horren oinarrian, nire ustez, euskaltzaletasuna eta euskera bera daude Hasierren kasuan, ez? Urko esan duenaren bidetik, ez? Bai, bueno, pero esan dugu detoni, baina euskera
eta euskaltzaletasun aktibo bat, eta bi adjetibo, nahi ustez, gako dira, ez? Ausart eta temati. Erresa da ausarta izatea, eta temati izatea, biak batera dira. Bueno, eta aurrera segitu baino leheno, zergatik esplikatu nahi dudan hori dala euskara Asierren jardun guztien batera lekua, ez nuke aurrera egin nahi, aipatu gabe, hori dena berak ez dakit berez, edo gero landuta, edo biak, zeukan euskara ederraren bidez egiten zuela. Ez da, nola nahiko euskara. Aizkora ezinago zorrotza zan, Asierrena, Mitxelenaren metafora erabiltzeagatik, malgua, zer nahi eta nora nahikoa, Lizardik nahi zuen bezala, nahi haunat nora nahikoa. Baina nora nahi, bai, baina ez nola nahi egoteko nora nahi. Bueno, liante izan da hori, ez? Orduan, nik galako metafora txiki bat montatu ez, segurazko, txungoa izango da, baina. Ikusten dut Asier arbola bat moduan, eta orduan goiko ostaje da hoietenak adaburua izango litzateke, aipatu ditugu noi ez, hemendik eta hortik, eta oso ikusgarri, eta bai, lehenengo ikusten dena, baina enborra euskara eta euskaltzaletasun temati eta ausart hori izango litzakela esango nuke ez. Eta gero, arbola ematen hasitan metaforak hori dute, behin asmatuztio gero serio hartu barituzu, eta jake ostajea jarri dugun eta gero enborra sustraia jarri baritu. Gutxien ikusten dana, bere Asierren ideologia hemen eskatu zaiguna. Eta hori, azkeneko kuskara gutziko dugu iruditzen mazezu ez. Orduan, euskara enbor dela, lehen aipatutako alor, adar guztiek adaburua osatzen dute, bistosoa hori da. Eta gero, ikustezin bezain ezinbesteko sustraiak edo hori, ez da. Bueno, orduan, oraingoz, gera gaitezen hedonismo edo ditu bertan hortan, eta oso azkar esan da, ez da. Ikusten da, sakonago behiratzen hasita, enborroiek, adarroiek ere ondo enborraren espalekoak direla. Hor, euskaltzaletasunarekin lotuta daudela, ez? Literaturan, egin zuen guztian, euskal literaturan duintasun eta munduan dauden hildo eta joeren punta-puntan egotea zegokiola euskarari. Horregatik, aritzen zen asko. Ez dakit dena, baina asko bai. Edabietakoa begin bizta da. Zeuen ere, urkok esan du, zein zan asmo nagusia. Hor egotea, baina hor euskara duin batekin egotea, ez? Gastronomiarena, gaztei zaila egingo zaizu imaginatzea, baina ETB-ek eta telebistek ez zuten inolako interesik gastronomian garaia egiten. Ez dira mendeak, Ez zuten pensatzen, bersolaritza ez zuten ikusten eduki telebiziko moduan, oso burarriak dira. Eta Asierrek etengabe esaten ziren, aizue, hemen badagola lan hildo bat, honek emango dula. Halako baten, kontua ginen, arraztira zeukala beste behin ere, ez? Eta gero, itxaso kontuetan, txarrun parrantza eta urpekaritza, ez dakit nahi bezu da, ariketa retoriko bat egin dezaket, hau ere euskaltzaletasunarekin lotzeko. Irutu zaik gehitxu izango dela, ez? Eta orduan, alde batetik, merezi bezala laudatu behar nontan, ez dut uste Asier santu bilakatu behar degunik, ez da, arek ere, nire ustez, eskubidea zeukan tarteka euskararen salvazio gurutzadatik libratu eta arnaz hartzeko lasai, euskararekin pixkat aztuta, ez. Eta, hori metaforatxo horren desarrolloa, eta hortik azpian, gure ustez interesantena, litzakena da, ideologia bat, mundu ikuskera bat, munduan eta Euskal Herrian egoteko modu berezi bat Asierrena, eta uste dut hori izan da galdera, inzitzaigun galdera. Nik kristuan errespetu ematen dit, norbaiten pentsamenduaz, aitzia, pertsonala, eta errespetuak kristona. Baina uste merezi dula. Uste Asierrek merezi dula pentsamenduan inguruko gogoetan. Eta honek egin duen, Jose egin duenan, arira. Denak bazula zentzua behantzak. Eta denak zekan zentzua, eta bidean nahiko argi zakan. Ez honek esan du bezala, bidea oso argi ikusten entzun jendea zean. Horan, bazun pixi hori.
Eta netzat hori da kristona. Jende gutxi dago hori dakana. Sakon sartu genaz ja pixkat, pentsamen duz eta esan dizuete, beldur pixkat gauzauek islatzekin, baina nik uste garrantzitsuak diela. Esan dizu ausarta zala, eta era bat ados, kriston pertsonalidadea zakala iritzu zait, oso inkomodoa zalako, saiatu zalako inkomodoa izaten. Eta hori ere netzat balio importante da. Eta argi esan, PNV ikaina eta HB ikaina eta bere momentuan dena ikaina, bai? Zue, tentsioa pizkatzeatzeko eta bar, baina behartzalako hori, baina, egurra. Baina pertsonalidad ez dela, sinistez zulako dena etzala perfektua. Eta bilaketa ordan, nezat ere, pentsamendu mailan sakonduta, hor bat zegoela zerbait oso negozen. Inkomodotasun hori, saiatu gauzak ateratzen, jenderi gauzak esaten eta argi oso baliente zait, eta orduan oso pertsona baliente zen, eta orduan, etzan, botan nahi nun ezat sakona eta importantea dan ze hori. Baina galor honetan pixkat urko esan duena, sakondu besteik izate ingo. Hasierrek egin zituen zutabe batzuk, toki askotan mundu nire bai, baina harira garan bai, hori ez dakit. Eta hor lehen aipatu dudan 2003ko nire ustez hasierrentzat oso importantea zen, mugarri izan zena, horti dator, garan egin zituen 3 urtean, 15 behin, ez hastean, 15 behin, eta orduan, bueno, orduan gertatu zen, hemen herri honetan askotan gertatzen da bezala, oso ondo ez dakigula, zutabe baten, nolabait, traidoretzat hartu zutela hasier, eta, bueno, oso jota egon zen bera, garan idazten ari naiz, Patri Maitea izeneko zutabea zituen, berak asmatutako personaje bat, berak esaten zuen, Patri zertako, ez egin jakin neska dan, mutila dan, ez egin jakin ze adinekoa dan, baina behintzat, behin da berriz esaten du Patri hori dela, Euskal Herrira etorri ari izango duen azkeneko erbesteratua. Posizionamentu oso garbia zeugan, ez? Nik garai hartan, besteak beste egiten nuen, Alberdania argitaletxean zerberri saila zuzuntzen nuen, eta esan nuen, jakin nuenean zer hartatu zen, motiboa ikusten nuela bere zutabeen antologia bat ateratzeko, eta hori ateren duen Patri Maitea 2013an liburu txiki bat, baina benetan hasierren pensamentua ezagutu nahi duenak honako behar du nahi eta nahi ez, eta ez daukat komisiorik, txiki bat, baina. Ez da, liburu honek ez zuen fortunarik bat egin, etxerrako behar bezala promozionatu eta ere esan dizu dena, hasierren munduan eta Euskal Herrian egoteko modua jakin nahi duenak hona etorri beharko luke, hori behiratu beharko luke. Nola lehike garan ari dan bati leporatzea, hori, ezta? Egia da, etaren jardunarekiko oso kritiko agertzen dela hemen, hasier, baina garaiare alakoxea da. Uste dut batzuk akorratuko zatela, zer nolako ilusio guoldea izan zen Lizarra Garazi dela eta Lizarra Garazi zapustu izanaren osteko urteak dira. Gentozen, sekulako ostia hartzetik. Egoera hortan. Baina hori bezain sarri, batzutan, kortaren hilketa, eta kritikatzen ditu, eta gordin, berak egiten zuen bezala, baina horrekin betela, eta hori bezain gordin, tortura, eta gainerako estatuaren eta Maria Santisimaren gehiagikeriak ere bai. Eta garan izan, garako irakurlentzat. Orduan, hasierren jardunean, traizio dantzekorik ikustea, ez ikustea ezinago zintzoari izala, bihotza erdibituta gehatu zitzaiola jakin zuenean zer gertatzen ari izan, nik uste itxu behar duela hortako. Ez da normala. Eta hori gutxi balitz, beste aldetik,
batetik traidore beraz, eta beste aldetik, bolara berean, Jose Mari Calleja bezalako jende superrak esaten zuen, Asier Etxeberria, simpatizante de ETA por muchos motivos. Bueno, hola dira gauzak, baina Asierrek oso gaizki pasatu zuen bolara honetan, oso gaizki, eta ez dakit nola aterazan. Bueno, momentu baten, berak esaten du, ipuinez, aipamen asko dauzkat, baina agindu dugu 3 ordu denaren bueltan txiko dugula, eta hemen dauzkat batzuk ez, baten esaten du, aski izateak, aitanean bi aldetatik jaso dituen erasoak, aski izateak, izaten dio Patri Maite horri ez, aski izateak ez du aspaldian eduki hainbesteko baliorik. Aski izateak gauzak zail daudenean balio du gehien. Hori izan zen bere jarrera asuntorren ostean, eta nik uste kostata eta urradura desenteren jabe egin da, baina batera zala ez. Betiko kontu bat ekidistantzia leporatzen zitzaion, ez berari bakarrik, beste batzuk ere baki horren berri, eta ni esango nuke ez dakit Asier ekidistantea zen, ez behintzat estadua eta etaren artean, izatekotan abertzale klase baten eta besteen artean izango zen ekidistantea, ez beste bien artean. Eta bi ekidistantzia daudela esango nuke, bata ekidistantzia koldar eta erosoa, bi aldetatik, gatazkan ari diren bi aldetatik berdin urruti kokatzen dena, eta bestea oso inkomodoa eta oso kabroia ekidistantzia bat, gatazkan ari diren bi aldetatik berdin gertu sentitzen denarena. Eta ni, seguro nago, Asierrek tragedia hori, drama hori bizizuela, bi kultura politikoien artean, hortan ikusten dut Jon Sarasua baten kidetasun bat. Ekarrekin ditzen dut, baina, bai, alde batetik, PNV-ren bulta eta ezker abertzalen derrigorrez sintesi bat egin beharra ez. Hori, bere artikuluetan behin da berriz aldarrikatzen du. Bueno, dut, Arnaldo, horagoela, eta, bueno, aipatzea hau, hori, Arnaldo Carrasco dauka, eta baina Ibarretxe bai. Noiz puntau behar dugu hemen indar guztia herri bat izateko, ez? Eta gure, bueno, hori da bere zera, ez? Bueno, esan dugun bezala, etaren jarduna kritikatzen du asko, eta, bueno, aurrera segituko du, bakarrik gauzatxo bat oso politia, ikusteko hemen itxuraz eta metodologikoki hain diferente eta hain estanko diren alorren artean ez da hola alako arresi gotorrik, ez da? Hemen liburuan kontatzen du, behin British Museumna juntzala, Londresen, eta han mundu guztia joaten da, Egipto eta Greziako artea ikustea, eta honek arajun, beste horiek ikustera ez jun, eta juntzan Estatu Batuetako indioen artelanak ikustea. Hori da, Asier. Eta kontatzen du, handik ateratzen ari zala, miretsita, indio haien zeraken, sakelekoak joziola, eta lagun batek esan ziola Jose Mari Korta hiltzutela. Hori, esan nahi dut, artea ez dago aldeatin eta bestean, hau bakartasun osoa da ez. Bueno, ni irakurri nahi nuke bere azkeneko zutabeeko zati bat. Patri Maite maitea. Besteren bateke irakurtzen ditu gure arteko gutun hauek, eta ez eizkio bat ere gustatzen, antza. Borrokalarien aurkako iritzia sortzen omen dut gutun hauen bidez. Kritikatu ez ezik iraindu egiten omen dut ezker abertzalea, eta eskubeltzaren begiradapean jartzen. Label demokratikoa lortu nahi omen dut horrela idatziz, egitura autonomikoan aurrera egiteko. Euren iritzian, ez omen dizut torturaz eta abarrez aski hitz egiten. Hizkera poliziala erabiltzen omen dut, poliziaren iturriak ontzat emanez. Trufatu egiten omen naiz, zure antzera iesian eta eskutuan bizi diren hainbat eta hainbat militantez.
Zutaben idatzi dituztenak paperean gainean ere horretan jartzeko oso gaizki idazten dudala ondorioztatzen dut. Hau da, Asierren ironia, momentu tragikoenean ere, ez diate ulertzen beraz gaizki idazten dut ez. Bueno, etxekoek eskatu didate eta lagunek eskatu didate isilik egoteko, arriskutsua izan daitekela geratzen zaidana zuri esate hutsa ere, baina ai, Patri, zurekin zordun nauzu, zurekin bakarrik ez beste inorekin. Eta horrela segitzen du, eta hemen horrela, eta nik, esate dizuet, bolara hortan dizentetan deitzen zirela, oso jota, utzi behar izan zuen, borondateik honerarekin hainbat urtean egindako lan hori. Eta, bueno, gure txapa latzonen bukaera izten egia, eta azkeneko hitz bat, edo gauza harinagoren bat, igual komeniko da, jendeak negarrez gaztu hasi ez dedin. Nik bukatzeko igual eskerrak eman ez besteik, eskerrak eman ez besteik, Asierri. Ze, eskalintzatik eta nahi eman dit, nire bitzaren ardaz bain zuzeu da, noseke hori idepeak emana da, nola bait, baina ideia bai, eskalintza eta parte hartzea, eta euskera parte hartzea, eta jendiak idatzen behar dut, edo zeinek, eta dena dakaguntz bat, eta egin behar da, eta egiten, egonda, egiten, hori da bidea, ez da. Nik oso argi dakat, beak ere, gui, oierri, zuzeko parte nartz, bainat denei, hori izategut, hori eman dugu. Horda nik ilusiotik eta gogotik, benetan hartzen dut gero pena, kristona, ze gaina jubilatu azuela kriston baindu ideak eta besteik menta arnasa luzea tegingo dugu eta bestiak ez da gizetan kriston pena. Baina hori esatizut, eman dion guztiekin eskerrak eman ez besteik. Bueno, ni ikusi duzue liburu hau oso maitea dudala eta nintzen gogoratzen egia esan, hau prestatzen hasteko hartu nuen berriz eta ikusi nuen bere eskaintza daukadala, bere esku izpiribua jarrita eta esaten du. Joseanari zenbat zor, zenbat lan, zenbat urte, zenbat bizitza, elkarren parean, horixez orion. Bueno, kasualidadeo ez, 2003ko abenduaren 3an dago, egin da, euskararen egunean. Bueno, esan beharrik ez dago nik ere sekulako aprezioa dira Asierrekiko nire oroitzapen eta bizipenei ez da. Eta dena esaten hasita, azken aldian damu bat ere gehatzen zait, oso barruan sartuta. 2006ko apirilean, elkarri ditu genion, beretan ere urtebetetzean jiran beti bezala, eta ni, oso gaizki nengola esatera noa, nik gaizki nengoa, nik gaizki sentitzen nintzen, da, berea eta azkenean esan gendu, aurten ez dugu ingo. Baina hori bai, datorren urtean kriston egingo dira. Urrengo urterik etzan egon. Eta damua ez daukat, urrengo urtean, 2017an, Asierrekin otordu hori egin izizana. Hori ere bai, baina hori ez, batez ere ez. Daukat, bateko dala, besteko dala bere gaixoaldian behar bezain gertu egoten ez asmatzea. Ez asmatu izanak. Gaizki nengoen, baina, uste dut nire barruko zokorik sakonenean pensatzen nuela ez, honek hainbeste gauza ezinezko egin ditu, hemendik ondik ateko da. Ez dakit, nahiz notiziak oso txarrak izan, ez? Hemen iguran agertzen duen, behin da berrez agertzen duen beste esaldi bat, errealitatea eta fikzioan hasteko akatsa daukatik. Nik uste dut hori pasatzen zitzen dela niri ere ez, eta, ez dut doratu nahi, nerea. Min dut, min handia, eta, min horren lekukutza utzi nahi duen bukatu baino horren, ez? Asier beste aldetik ispilu bat izan da beti niretza, baina ispilu ona. Ispilu ona ez da zaren bezala islatzen zaituna, bezik. Izan zintezkeen bezala erakusten zintuna. Akuliatzen dizuna, zarenetik izan zaitezkenera lana eginez iristen, ez da? Eta horregatik, esperantza daukat, Asierrentzaten neurri batean ala izan nintzela nire, ez da? Eta horregatik, eskatu behar dizuet, eskatu behar eskualtzen diaren baimenarekin, eskatu behar digut, nik guri ez da, biba Asierra hau ez deila izan, urtean behingo aldarri soil bat, ez?
Asier ezagutu suertea izan dugu noi, dagokigun ustez Asierren akordua geroratzea. Egobardo Galeanoren kontakizun bat zoragarria, honekin bukatzen dut, esaten du, hondakinen artean, garai bateko hondakin zaharren artean, atxo batek pitxar bat aurkitu zuen behin, lurrean, txiki eginda. Eta orduan hartzen zituen zatiak, eta nahiz eta igual 1000 urteko izan, hala ere, 100 urte lehenago, pitxar hortan 100 Palermoko ardo bikainaren usaina gozatzen zuen atxoak gustura. Eta atxoari gozagarri zitzaion hori, eta egun batzutan usainka egun da gero, alaxe esan zion pegar hautsiari ez. Hauek badira zure arrastoak, zure oinatzak, nolakoak izan ziren zure urratsak. Bueno, Asierren urratsak orain urtebete geratu ziren ofizialki behintzat, eta Asierren urratskide izan ginen hori, azken urratsen oinatzak behintzat erakustea dagokigula, ez? Oinatzak behintzat erakutsi behar dizkigu ondorengoi, oinatz horietatik kontu atera dezaten zer nolakoak izan ziren Asierrek egindako urratsak. Horrek ez digu Asier bizira ekarriko, baina uste dute alekin horretan denak egingo erala hobeak, eta hori behintzat zor diogulaz. Bio Asier. Eskerrik asko Joserra eta Urkori, Asier zelakoa zen, bere pentsamendua, bere ideologia, eta bueno, Asier bera hobeto ezagutzeko aukera eman diguzuelako. Oin jarraixan berriz ere musikakin lagunduta, Uruzuno literatur taldeko biki dekiko ditugu hemen gurekin, Jasone Osoro eta Uxue Alberdi. Jasonek eta Uxuek testu bana irakurriko digute berriz ere Asierrek idatzitako testu bana. Jasonek, Asierrek 1987an idatzitako liburu baten pasarte bat irakurriko digu, Karramarroen Aztarnak liburuko pasarte bat, eta Uxuek berriz zutabe bat, Asierrek idatzitako artikulu bat aukeratu dago. Artikulu hortan lagunen eriotza eta mugikorrak lotzen ditu, eta nahi duzuenean lehenengo musika entzungo dugula uste dut, eta gero zuen testu irakurrak dizak. Aurrera berriz ere, Iban Urizar eta Aitor Nova.
Bueno, ezer baino lehen nik aldaketa bat indot. Hanek liburu bat batu du, baina azte honetan bertan, dela pare bat egun erabakinaban aldatzea. Erabakinaban aldatzea, batetik bestek irakurri behar zituzten testuak zentzu zian jakinda, nik aurretokoa bazaukalako beste baten antz pixkat. Eta bestetik, Asier naiz eta Elgoibaren esan bizi, tarteka Elgoibaren ikustenagan, garai baten aspaldi, oso aspaldi txiki egunean etortzen zen, eta txiki egunean parrandan ikustenagan. Gero Gabonetan askotan, ikusi izan du baitz ere, familiakin jatorro dakitzen. Azken boladan kuadrillakin ere dokadu izan jatan, ikustia, afari baten bueltan. Eta azkeneko aldiz nik ustot ikusi nabala Sautrelan, Amabietan Bermutari burua aurkeztera jointzania. Horregatik guztiagatik aukeratu dut beste testua Iturrino Handia liburutik hartuta, eta pentsatzen dut bere gustoko ere izango zara. Ezer baino lehen, zer da zure izen arraio hori? Nondik atera duzu? Nor jarri zizun horrela? Amak ez behintzat. Amek ez dute egiten halako akatsik haien erraietakoekin. Ez nuen zeu ezagutu arte sekularitu. Bai izen arraroak gaurko egunean jartzen dituztenak, hainbeste aritz eta hainbeste irati. Zer da zure hori? Izena, abizena, ala ez izena. Eta edateko beti eskatzen duzun beste kaka zahar hori, non ikasi duzu alakorik edaten? Oslon, zer demontre da edabe hori? Ederra jartzen zaio muturra plasmari frenadola hartu nahi duzula esaten diozun bakoitzean. Zuk ezen nion entzungo baina. Maritxukeri alu bat, esaten du marmarka beti. Tabernau ez da harritz hoteleko kafitegia. Hemen garagardoa edaten da, edo ardoa, edari normalak, eta gehienez ere kuba librea. Xampainaren ostetik gareztienen artekoa delako zerbitzatzen dizu eskatzen diozun kaka zahar hori. Bestela aspaldi zinen antzarak ferratzen. Ederki dakizu hori honez gero, ala ez. Ez aldiozu oraindik hartu leku honi tankerarik. Ez alzara oraindik konturatu non zabiltzan sartuta. Ez aldituzu ikusi plasmaren purrustak frenadola eskatu eta laranja zuku naturala egin behar izaten dizun bakoitzean. Santu eta Ama Birjina guztiak dardaraka jartzen ditu han zeruan eta hemen lurrean ere bai. Eta gero zure apeta hoiek guztiak, kristal finezko zagardo edalontzi handia, izotz pusketa lehorrak, atz terdi bozka, ez gehiago, absolut markakoa gainera. Derio, ez aldakizu mundu guztiak bezala destornilladora eskatzen. Laranjasko kas eta bozka pur bat, eta kitxo. Zuk ordea frenadola behar. Laranja zuku naturalarekin. Egunen batean botilarekin emango dizu plasmak buruaren erdian. Hobe duzu haren itzaretik ederki gorderik ibilita. Alferrik izango dituzu zure manera fin horiek. Hainbeste egun non, hainbeste otoi eta hainbeste eskerrik asko. Frantziarra dirudizu euskalduna baino gehiago arraioa. Igual horixe izango zara, frantziar lepagorri bat. Nola jakin, ez baduzu hau irekitzeko asmorik nik hitz egin bitartean. Hau da marka hau. Eta orain Derio eskadazu bermu txiki bat, ahoa lehortzen hasia zaiteta.
Noiz hiltzen dira benetan lagunak. Heriotza fisikoak ez du derrigorrez lagunaren presentzia agortzen. Zure laguna aurki dezakezu argazki zarren batean eta supituan arekin bizi izan dituzunak gogoratu. Horretarako bat ere asmorik ez zeneukanean. Baina argazkiekin baino gehiago telefonoko agendarekin gertatzen zait hori niri. Banoa Andoni izeneko lagun baten telefonoaren bila eta Andolin agertzen zait. Andolin eguzkitza. Rafa izeneko lagun baten telefonoa nahi dudanean, Rafa Txirbes agertzen zait eta kuadrillako Mikelen telefonoaren bila hasten naizenetan, Mikel Laboa agertzen zait. Hoiek eta beste batzuk espero gabetan agertzen zaizkidan bakoitzean, zalantzan jartzen naiz beti. Alde batetik irriparra agertzen zait Espainetan. Haiekin izandako gertaera edo itzasperturen baten oroitzak ekarritako gozamenean. Baina era berean jartzen naiz pentsatzen, ze demonio egiten duten hildakoen izen telefonoek nire agendan. Zergatik ez dirudan behin betiko telefonoaren memoriatik eta niretik ezabatzen. Zenbaitetan, euren zenbakietara deitzeko zorian ere egon izan naiz. Ea ze pasatzen den ikusteko. Halakoetan gogora etortzen zait Jorge Oteizak nola erabiltzen zuen egurrezko telefono beltz bat, berak nahi zuen hildakoekin mintzatzeko, batez ere bere itziartxorekin. Behin, nire aurrean, 10 urte hilda zeraman Cesar Manrique artista kanariarrari deitu zion zarataka esateko dekoradore bikain bezain artista kaskarra zela. Kontua da oraingoz erabakirik hartu ezin da nabilela. Ez ditudala lagun hildakoen telefono zenbakiak neure agendatik ezabatu. Horretarako ez dudala adorerik, eta beste zerbaiten bila nabilela, haien izen agertzen zaidan bakoitzean, oraindik ez direla erabat hil iruditzen zaidala. Neure baitan bizi berritzen ditudala nolabait, teknologiak ahalbidetutako jainko txiki bat bain nintzen. Azkenengo zean joko demula, gure atletikoa egin ahotik ez detitzein nahi, hau izketan itxeko. Eta zerra izan da bion artean gaurko ekitaldirako pieza hauek prestatzea. Eta zerra izan da azier fiskat gehiago zagutzean, nire atletik pertsonalizmun gehiagin zagutzen, behin o behin topo egina eta ez oso gertutikan. Baina ilusio handia egiten zidan, ondoren joko dizugun kantak maite zuen otoi deitzen da nik egindako kanta bat, eta Imanolek frestuzunean bertan parte hartzea segitxuen ezan nion, egingo duguna ere bukaeran gustatuko litzareka, nakidenez berak gogoko zuen kanta jotzea. Honekin ikusten kokatuko dugula eta ezin bukaera edarrak.
Iban, Aitor, Ruxu eta Jasoneri ere. Bueno, amaitze junbian gara, baina amaitxo aurretik programan agertzen estan beste lagun batera igoko da ona. Honek ere Asier ezautu zaban, gertutik ezautu zaban, eta ekitaldi honen berri eman ginean, honek ere esan zigun parte hartzean nahi zuala, eta ezaban dudarik egin. Igo mesedez gora Zuaitz Gurrutxaga. Bueno, ez da egisa dudaik nagoan Jasonek idatzezian ditzuzian etortzeko, esan nion etortzeko gogo neukala asmoa, ekimen literarioa irakurtzen naganean, pentsatzen nabala, hortan ez nabala gehiago aportoko igual, ezta? Berak berri doi idatzezian esateko, Asierrekin nauken harremanaz hitz egitera bintzat etortzeko. Eta nik telebistan ezautu nagoen Asier, bere berri bat nauken, komiko izateko zela jarri zen nire. Aizan telebista programa prestatzen, kultura orokorreko galderak ingo zian lehiaketa bat. Izkamizka izena zaukan. Ez dakit kapritxua zan edo behartu zuten, baina egin behar zaban. Eta aurkezlea behar zaban. Ni orduan txasi berri telebistan, casting bat egin zaban, castingera deitu ninduen, castinga nire lehenengo castinga. Eta castinga inda gero urrengo gunean deitu ninduen, eta berakin elkartu eta esan zian Zuaitz. Atzo kastinen 25 aurkezle pasau ditzuko, 25. 24 aurkezle perfektuak izan ditzuko. Baina gu aurkezle imperfektuan bila gabiltzak, da iaiz aurkezle imperfektuak. Momentu hortalenak izen, hori gauza politxao, kritikatik eizo hartu naban, ez naban hain ondo hartu, baina lana hartu naban. Berora ikasi dut, jakindot, urte hauetan 4 urte pasau dia. Benetan jendiak ez da asko maite jende perfektua. Eta telebistaz ari garela, aurkezle perfektuak ere ez dituztela asko maite, errezolo hori daukat. Ordutik saiatzen ez beti nire imperfekzioak erakusten, baitxa perfektu izan egiteken gauzak gutxi horietan ere, saiatzen ez imperfekzioak erakusten. Beraz, orduan zazkian hitzaiek, ez nitxon ondo hartu egizia esan egun hartan, baina baleixo barriak izan dira eta beti akordatzen ez hitzaiekin. Gero gure harremana oso berezizia izan zen, Elgoi Bartar ginen gainetik, genekoan kodigo batan Miramonen, eta Elgoi Bartar ez berbaitzen gendu, jendiak bere euskal kixak ero euskera batua, erabiltzen zaban, ero erderia. Asierrek beti euskera, Elgoi Barko euskeran, eta beti ikas eitzen zian. Eta ika, ze euskera, ze Elgoi Bartar, ze Elgoi Barrera politxa zaukan eta zuzena, hortan ere zuzena zen. Ze imperfekziona aiztu baino lehen, berak esan zen imperfektua nahi zabala aurkezlia, da gero lagatzen zian aurkezten imperfektuki beti. Lagatzen zian gauzak ahazten, imperfektu izaten hortan, lagatzen zian tartamudeatzen, edo eta kamara horien eroriko banitzere lagako zian. Gauza baten ezian lagatzen imperfektu izaten, euskeraz. Euskera itxen abanean, hortan mostu esaten zaban. Nik kasartze bat, erderaka bat, zosa sartzen abanean, mosten zan, ezaik ondo. Da esaldi xa euskeraz, ondo esan arte, handik ezgoa zen. Oine, da hon lekuti daola, herritxekin eta pagadik uste gaitxunean, ustote buru hiletatik tirak ebiliko gala. Euskera zuzuna bintzat ez dolako igual, erabiltzen. Arrokeriz esan behar espada ere. Ezaten naban, Elgoi Barraz berbaitzen genuen. Elgoi Bartik aspaldi fundako beraren, neu gure 18 urtekin aldein naban. Elgoi Barra ipatzazken asko, baina batez ere bere haitxa. Beti. Nik esan bere jakingo dugu bere haitxak ze estimuetan zaukan Asierrek, baina fan bat zan bere haitxana. Fan, jarraitzailea. Beratez berbaitzen zian, da nik ero mintxetan bueltekai behin baino bizetan ikusten naban, harrapatzen naban, atzetik, da neuk ere gogoa. Berakin berbaitzeko. Ze Asierrek zutaz eredu bat zinen berantzako, nik zego esautu barik, zutaz zelan berbaitze zaban, Euskara Analdi, Ikastola Analde, enpresa munduan, zutaz zelan berbaitze zaban, jakingo zugundu, baina nahi nuzuke gogoratzea berri da. Txalo da, felizie. Eta gero, segatik erlazio berezi izan. Ni futboletik iritsi nintzen mundu euskal kultura ero delako ontara, askontzat telebista kultura espada izango ere, Asierrek erakutsi zaban bera bintzapai telebistare kultura izan likela. Eta ni futboletik entorren Sanielko mutil bat futbolian bizi guztia baloian atzetik, han eta hemen, berak nahiko luken baino askoz liburu gutxio irakurrita, askoz gutxio. Eta Miramonea jau nintzen da hartu, umez urtz bat ikusi zabala ustotan.
Paratxutista bezala erori nintzen asunto guztioetan. Nik ez nahan, espero hemen erortzik. Da harek hartu ninduen umezurtuak, da adopta bizian. Eta bere semia banitza zela tratatzen nindunan Miramonen, zaindu itxen nindun, benetan. Aholkuak eman, gauzak erakutzi, ondo abilgurru, beti ikas, ondo abilgurru edo gaizki banabil ere, lehen Joserak eta ipatu bezala eta izpilu hona zan ze gaizki bazen nintzen ere esaten zian. Eta, esan bezala beti aholkuak ematen erakutzi nahixa, nik uste zaben nik uste moldeatzeko zea bat, literatura ez zian politikaz, herri hontaz, Euskal Herriaz, liburuak eskaini ere bai, bost idazlena, bosien ez da? Laudian. Laudian ekana, bosien ez da? Bosta irakurri nitzen, Eta benetan, balixo horre izan zen, bueno, erakutzi nahi ziren. Halako eskaintzak izan bat ez diot barkatuko eskaintza bat. Ni beti zinez aprensibo samarra, emozionalki nahiko inestabilia, bajoiak handixak hartzitsuna, zubideak ebai, igoerak berak izango luke. Eta eskaini zian liburu bat eta ez diot barkatuko sekula txirbezan bere idolu, ez da gizezan. En la orilla da bere liburu hori eskaini zian eta ez diot, bueno, depresioan erortzeko aukera danak eukin izun liburu horrekin. Eta sekula, buelta honion, desan egon azier, laburute zautzen gala. Enozu zautzen liburu zego mendio dau. Gain hartu zion bere idolatri horrek neri hori eskintzeko. Hoxe bakarra, ez diotena barkatzen hasi herri, liburu hori eskintzia. Baina beste, bi aholku beriak eta eskakizun bat bai horretz ditut eta horrekin bukatukot. Bi aholku mazizkian bere garaian, telebistan hasi nintzen momentu hortan, eta han nintzen pixkat moda kontuak izaten diauek, eta eskaintzak etozen batetik eta bestetik, antzerkitik ebai, eta gauza asko eskaintzak basatozen. Hori gauza hona da, baina, eta hasierrek esatezien beti, burru, hau ez toke 100 metroko karreria, hau ez toke sprint bat. Honek izen dijok karrera luzia, maratoia. Beraz, ez eixo danari baitz esan, da zain duari pixkat. Hori izan aholku bat esatezena, da kaso iniona bere gara izan. Eta bestia esan, ez du jatoin. Bidien prepago kotxien autopiston da. Bestia hobia esan ondiok, Aholku aztezina esan aholku da. Bestia beste baten esango zu. Bestia beste baten. Beste aholkuan esakoratzen nahi, baina bai berezkakizuna eta igual jasoten lauduri horik handiena beri hau da, responsabilia handiz ere bai eta segurazki ba, ez dakit gai izango nahi zen inoiz edo hortarako prestatuta nagoen edo hortarako nagoen ni hemen mundu honetan, baina behin esan ziren, eta hori hasierren gantik etorritza, igurru, gure kultura txiki honi, zoz eutzi bideok, zoz eman bideok. Hasier moduko persona batek euskaran aldean bestin dabana, euskaragatik eta herri honegatik, hainbeste eskaini dabana, sinisti ere, burutik pasatziren izo zela aliketela kultura honi, hoxe bakarri izan, baina laudori handi bat, bere aldetik. Esan bezala, responsabilide handi segisa eta ez dakit hortarako gauden, baina bere ahotik hori entzutia, zer pentsatu mazian eta jakin dezela bat, saiatuko nizela, txikixe baldin badak ez oso nahi. Eta amaitzeko, esan bezala, euskaraz elgoibarreraz etxen genduen elgoibarko izkeran, bera beti ikas, eta ni sekula ez nion ikasin, betxian, San Mielen erakutzi delako, ni baino zaharra hori ikasaz etxen, beti zukaz etxen nionik, eta hori zukaz esango jot, hasier zauden lekuan zaudela, hemen jende asko estimatzen zaitxugu. Bi baso eta bi basier. Parre pixkat egin dugu eta hori ere hona izaten da olako egunetan. Bueno, amaitzera guaz, eta amaitxu aurretik hasierren etxekueri, hasierren gurasueri, detaile txiki bat ematia nahi diogu, eskerrak ematia nahi dizkiogu eta gure maitasuna erakustia nahi diegu, Elgoibarko izarran eta gaur hemen bildu geran danon izenean. Beraz, igo mesez, Feliz eta Loli. Eta Jasone Osoro eta Iñaki Konde etorri mesedez Elgoibarko izarran izenian eta gaurko ekitaldia antolatzen jardunaban taldean izenian.
Elgoibarrek zor badio dana, Asierri, Elgoibarko zarrak, askoz gehiago. Zarrak aipatu du, eta guretzako Asierren izena eta izana aurreratzea nahi dugu desio da mantentzea, eta horrekin bere espiritua bizirik jarraitzea Elgoibarren. Eskertza nahi dutema familiaria behin gurekin izateagatik, aldi berean, hau guztia montatu duten guztiak, musikoak, Elgoibarko zarraren laguntzaileak, Imanoli, eta zuen guztiok hemen gurekin gaur izateagatik. Mila esker guzti hori. Amaitxo horretik, esatea nahi genduan, gaur antolatu dugun ekitaldi hau eta Biba Asier programa hau nahiko gendukela ibilbide luziago baten lehen pausua edo lehen urratza izatea. Ondiok ez dakigu zehazki zer dan eingo duguna, baina nahiko genduke honek bere bidea eitxia ondiokan ere. Esan bezala amaitzera guaz, nahi dozuenok tantakan alkartuko gera, pintxo bat eta zeo zer hartzeko, Asierri horremezte gustatzizakon moduan amaitzeko gaur ekitaldisa, zeratenok etorriko, ondo segi, eskerrik asko dan hori etortziarren, eta hoxe, Biba Asier!